Aurten ostiralean festa hasieran txupina, urte luzetan txakolin dastaketa edo txakolinaren edana antolatzen aritu zeatenok botaumen zenuen, beraz erreleboa ondo eman da gaina, beraz behonde izuela eta zorionak. Aurten bertso saioa errekuperatu da, urte askoren ondoren, eta baita sardina probaketa ere. Zatozte einaut eta amets. Zuek biok einaut eta amets, orain 20 urte arte, urtero sardina probaketa antolatzen zenutenak zarete lagunak, baina izan zen ituzten aurrak aldatu zen bizimodua eta sardina probaketa antolatzeari utzi zenioten. Kontua da, pasadirela 20 urte, ez dela sardina probaketarik egin urte guzti hauetan, eta zuek lehengo talde berak beste inork ez diola heldu eta aurten berriro, 20 urteren ondoren, sardina probaketa antolatu dezue. Amets eta einaut, adiskideak, lehenago, orain 20 urtera arte edo, sardina probaketa antolatzen zutenak, izan zituzten aurrak aldatu zitzaien bizimodua, eta urten, urte guzti hauetan beste inork ez diola heldu eta berriro sardina probaketa antolatzea erabaki dezue. Duela 20 urte, festa mundiala ta hemen lengo buru ta lengo mantala. Eta usaia ere iritsi zait ala, uste sardinak ere berdinak dirala. Uste sardinak ere berdinak dirala. Orduko sobrekingu jaki banatzaie, herriko horrela urbildu gatzaie. Naiz gazteok aritu hor antolatzaie, sardinak ipintzeko gatza falta zaie. Sardinak ipintzeko gatza falta zaie. Ez dago hain sinplea, munduan kozinik gatz pixka bat askidu, ez du behar ozpinik. Nola gabiltz relebo bat ezin eginik, ontarako ez da behar izar mitxelinik. Ontarako ez da behar izar mitxelinik. Ontarako ez da behar haien diztira, baina ordu batzuke badoaz guztira. Ta ezin bete beraz ondorengoz jira, izarrei begiratuz egoten baitira. Izarrei begiratuz egoten baitira. Bai eta ze problema, aibion itzeko gauza simplea dugu karga garintzeko. Borondatea behar du brasan ipintzeko, eta ajola gutxi atzak zikintzeko. Eta ajola gutxi atzak zikintzeko.
gezurrak zuritzean, atzak ezupatu, ta horrela paperikan, zertako gaztatu, baina brasa egiten, gazteak naskatu, gazte izandakok, beharko saiatu, gazte izandakok, beharko saiatu. Eta herri batean araze kontraste, oiek nagikerian, maiz denbora eske, gulanean jotake ezin bizi aske, oiek sortzerako zar, ta gu beti gazte, oiek sortzerako zar, ta gu beti gazte. Buruak argituta, urdindu bizarrak, ala ere oraindik lanean bakarrak. Noski gazte usteak dira zartxamarrak, alaxe dira baita hausek zardin zarrak, alaxe dira baita hausek zardin zarrak. Gaurko bigarrengo bakarkako lanerako Altxa Maialen. Eta Maialen askotan entzuten dugun esaldia da, eta atrebeituko nintzateke esaten, egindako esaldi ere bihurtu dela, nolako mundua utziko diegun gure seme-alabei. Eta galdetzen dizut, ez dakit ez ote genukeen alderantziz galdetu behar, alderantziz pentsatu behar, alegia nolako seme-alabak utziko dizkiogun munduari. Zenbat garrena dugu, oraingo atala, historia garatzen da, urteak joan ala. Lorpen ederta guzti, askotan tamala, sinistu nahi det dena, txar-txarra ez dala. Ta aurreko jaso, genien bezala, utziko dugu gure egurren ezpala. Kontua ez da izaten, gizarte bat tori, dagoena etzaio ematen inori. Ari jarraiak dira mundu ta histori, batzuetan oparo, batzutan hil zori. Orain badaude kontu, larri bat edo bi, baina mundua inoiz egon alda
aberatsak nun nahi du, sarraski bat lertzen, migrazio isuriak aletzen, pobretua ez da bere, alaz jabetzen, orain haute dago ba, sekulako beltzen, gure ondorengoak, hor daude hain zuzen, mundu txarra hobetzen, saiatu daitezen. Altxa lauok berriro, eta bertsolariok, eta baita zuek lauok ere, elkarrekin ordu asko pasatzen dituzue, bai kotxean, bai otorduan, elkar nahiko ondo ezagutzen omen duzue, eta ea hori aladan ikusteko jolas txiki bat egingo dugu. Adibidez, zuri Oiana, eskatuko dizut kantatzeko ea ametsek oraintxe bertan mesanotxean zer liburu ote daukan, edo ote dauzkan. Hau da, amets zer liburu irakurtzen ari den, eta gero ametsek argituko digu ea aladan edo ados dagoen. Einaut, zuk kantatu beharko duzu ea ametsek gaur goizean edo igande goizetan zer egiten duen, eta gero ea berak zer dion, eta azkenik Maialen zuri galdetuko dizut, ea ametsek patriketan, poltsikoan zer ote daukan oraintxe bertan. Eta gero ikusiko dugu ea aladan. Errepikatuko izkizuet, Oiana zu hasi, kantatu ea amets ze liburu irakurtzen ari ote dan, edo ze liburu dauzkan mesanotxean, eta ametsek erantzun. Oraindik minan ordu gaumaian, igurtzika, ta orain beste bi kontsumitzeko alduenean gutxika. Bat lehen bizikoz eta bestea, 10 ez utzita, bi Jose dauzka, bata Zurmendi, bestea Pepe Mujika. Bi Jose dauzka, bata Zurmendi, bestea Pepe Mujika. Ene Oiana ez tezu asmatu, naizta ibili zalantzan. Nik ingles baten liburu bat det hain zuzen Orwell izan zan. Jose Mujika, Josea Zurmendi, bi jarri dituzu dantzan. Liburu hoiek galdu genitu naita ta aman mudantzan. Liburu hoiek galdu genitu naita ta aman mudantzan. Einaut, ea ametsek gaur goizean edo igande goizetan zer egiten duen eta ea benetan ala dan.
Baina zu ere sartu zinenez, aita honan disiplinan, ezin ume bat etxean euki, desertu bateko kliman. Endaiak jada urruti xamar, playik topatu ezinan, zemuz pasatu dezute goiza, zara inguruko piztinan. Zemuz pasatu dezute goiza, zara inguruko piztinan. Baina jaurrak 7 urte dituta 7 heldua omen, ta eziketan nunbait desente asmatu gendun nabarmen. Pistina bera bakarrik joan da pasadu orduta laurden, ta siestatik berak esnau ona etorri baino lehen. Ta siestatik berak esnau ona etorri baino lehen. Eta hirugarrena, Maialenek kantatu beharko digu, ea ametsek oraintxe bertan, patriketan, poltsikoetan zerrote daukan, eta gero ikusiko dugu, ea egia dan. Oraintxe noski eskuak dauzka, bere bertsoa bestian, etxeko giltzak aztu ditula ohartu da arestian. Askoz gehiago ez du ematen, prakak berantza gestian, batean mobil ultraplano bat eta zulua bestian. Batian mobil ultraplano bat eta zulua bestia. Ba patriketan ez dut mobilik, Maialen ohartu zaitez, ezkerrekoan soilik zeo zerreta hori zeure kaltez. Aita ta ama Gipuzkoarrak ni lapurdin han behin batez, ba binortasunagiri dauzkat balio dunikan batez. Ba binortasunagiri dauzkat balio dunikan batez. Orduta laurden bat agindu dizuegu, oraintxe orduta laurden, Elizara sartzean ere preskoxio zegon, aida pixkanaka berotzen, baina aurretik, saioa bukatu aurretik, altxa Maialen Oiana eta Inaut, eta egintzazue saio bat puntutan. Inoiz edukiote dezu nahiko fede, Txikitan gutxi eta guain berriz batere. Ta izatea nola ez tegun mesede. ba gaur berotzen doa ja Eliza ere. Ze aspaldiko partez bete baita lepo. Ta temperaturazto infernun antzeko. Ez dakit betikoei eintzaien baleko. Apaizak esan digu gaizki ez hitzeiteko. Baina ez dago eta oain aprobetxatu.
Nik txarra esateko deus ez dut pentsatu. Jende artean ez ote zaigu kamuflatu. Zentsuratu nahi duna behar da zentzatu. Hemen apaizik balda gizon bat izaki. Hemen baldin badago herriak badaki. Botoidun alkandora beltza daramaki. Bagazte askok zein dan ere igual ez daki. Eskertzen da zabaldu izana biate. Iztea ere gaurkon politxa litzake. Ta argia ustea nahiko erremate. Oain festa hemen txesegi iluntzera arte. Argi indarro menda elizan kontura. Ez dut uste horretan daudenik gustura. Jaunan argitasuna ona llegatu da. Hemendikan ingo deu argia zerura. Nahiko kostatu zaigu behin ona iristia. Orain penalitzake atea istia. Talde itiare ez da hain tristia. Baino prezintatua dago sakristia. Baina jendeak pozik hartu digu kanta. Elkarturikan hemen santu eta santa. Eliza izateko gaur plaza galanta. Ta irua hotxetara sermoia aparta. Gure organoekin zarata eginik. Ibiliko ginake kantatu ezinik. Organistaik ez da ezakar ez finik. Ea ez teun sortu belarriko minik. Ez dut uste jendeak keja dagonikan. Oraindik festa asko falta da praktikan. Baldin eta dirua badezu patrikan. Eta inautek prestatu badu sardinikan. Festa gai bariatua izan da gaurkoa. Ezin da eta festa izan araukoa. Bat edo bi parranda estrem jotakoa. Oain zeinek du gogoa ateratzekoa. Gutxienez ez behintzat ok 10 arte. Laino bat irtengo da jainkoa bitarte. Segiko bagenure litzake kalte. Bai hemen badeguta nahikoa estalpe. Estalpe baten bila segi eta segi. Baina ezingo da esan alere gehiegi. Behintzat itzala edo gertu egon bedi. Hobe neurriz ez pasa eta berriz eseri. On arte, gaurko saioak eman duena, eskerrik asko guain ondo eta hain goxo hartzeagatik, Elizabete, laguntzaileren bat ere izan dut bertakoa saioa prestatzen lagundu didana, eta eskerrik asko estimatu dut laguntza, eta txalo bat eskatuko dizuet agurren aurretik gaurko lau protagonista hauentzat, uste dut arratsalde ederra pasadegula elkarrekin eta ea hurren urtean ere aladan, zuen ezkerretik hasita Einaut Martikorena Lizaso,
Amets Hartzailu Santia, Maialen Lujanbio Zugasti, eta Oiana Iguaran Barandiaran. Orain bai, Altxabal Laburok azken aldiz, azken agurrerako. Hain justu bukaeran volumenak kendu, gabea egin zaigu erdina barmendu, zuei bertso kantuan geran ez zuzendu, eta bagua zela orain ematen du. Ondo junta itzaletik ez asko alden du. Zuen herri bizitza gure kantu gaia, mila esker entzule hurbilta alaia, azkenean gustatu hemengo paisaia, hemen egin liteke gaurko herria faia, hortxe daude bankuk ta sakristiko maia. Aio ikastegi eta trenbide kontrako, herri izan ez dana sekula modako. Baina Arab Eliza gaurko zegon bapo, mil esker juntatua jaialdi ontako, saioa izan dadila urte askotako. Zepoz berreskuratu dezun bertso plazan, hemen antzematen da herrian nundatzan. Orain infernuraino bagoaz mudantzan, plazan prestatazue fandango bat plantxan, ta sua itzali arte segi bueltan dantza.